ikasi ditzagun ipuinak. Zazpi antxumeak. Behin batean, omen ziren 7 antxume beren ama ahuntzarekin bizi zirenak. Amak familia mantendu behar izaten zuen, eta horregatik egunero goizean goiz irteten zuen etxetik lanera joateko. Baina han inguruan 8 handi gaizto bat ere bizi zen, eta hark beldurtuta zituen 7 antxumeen etxekoak. Egun batean, lanera joan aurretik, hala esan zien amak bere antxumeei. Umeak, ni lanera noa. Ni kanpoan nagoen bitartean ez zirekiatea inori, baina inori ere ez. Otsoa hemen inguruan nabil, jan egin nahiko zaituzte. Ai ama, ze beldurra, ez diogu inori atea zabalduko. Esan zuten 7 antxumeek batera, 7 antxumeek bekerekeka. Hori entzunez lasaiago joan zen ama ahuntza lanera. Baina otsoa han zibilen zelatan. Zuhaitz baten atzean ezkutatu zen, eta ama ahuntza bazijoala ikusi zuenean, hala esan zuen bere kolkorako. Ama badoa, antxumeak bakarrik daude etxean, eta nik denak jango ditut. Otsoa 7 antxumen etxera joan zen, eta atea jo zuen. Nor da? Galdetu zuten 7 antxumeek batera, 7 antxumeek beldurtuta. Ama naiz, zabaldu atea, esan zuen otsoa. 7 antxumeak isil-isilik geratu ziren ama ote zen edo ez ote zen zalantzatan. Baina antxume txikiena oso argia zen, eta hala esan zion. Ni ezurra, zu ez zara ama. Gure amak ahots fina eta gozoa dauka, eta zuk lakar-lakarra, alde mendik. Haserre alde egin zuen handik otsoak, eta pixka batean pentsatu ondoren esan zuen. Badakit, arrautzak jango ditut ahotsa fintzeko. Arrautzaren zuringoa oso ona omen da horretarako. Hala, joan zen ilategi batera, eta 3 dozena arrautza irentsi zituen. Orain, ahots fina eta gozoa zuen otsoa. Berriz joan zen antxumeen etxera. Jo zuen atea. Nor da? Galdetu zuten 7 antxumeek batera, 7 antxumeek ikaratuta. Ama naiz, zabaldu atea, esan zuen otsoak ahots gozoaz. Antxumeak zalantzatan geratu ziren berriz ere zer egin jakin gabe. Baina antxume txikienak hitz egin zuen berriro. Ja, erakutsi hanka bat ate azpitik. Eta otsoak hanka erakutsi zuenean, hala esan zion antxume txikiak. Gezurra, zuetzera ama! Gure amak hanka zuri-zuriak ditu, eta zurea beltza da! Alde mendik! Gero eta haserreago zegoen otsoa. Orain ere igarri egin zioten nortzen. Orduan, ideia bat izan zuen. Badakit, joango naiz errotara, hartuko dut irina, eta hankak irinetan sartuko ditut zuri-zuri jarri arte. 7 antxume txoro horiek edarki engainatuko ditut. Eta halaxe egin zuen. Gero, hankak zuri-zuri zituela, berriro joan zen 7 antxumeen etxera. Jo zuen atea. Nor da? Galdetu zuten 7 antxumeek batera, 7 antxumeek izututa. Ama naiz, zabaldu atea, esan zuen otsoa. Ja, erakutsi guzu hanka bat, esan zion antxume txiki ausartak. Eta otsoak hanka erakutsi zienean, zuri-zuria zela ikusi zuten 7 antxumeek. Eta atea zabaldu zioten otsoari ama zelakoa. Otsoa etxera sartu zen, eta kris-kraus, txumeak joan zituen.
baina antxume txiki ausarta oso bizkor ibili zen, eta erloju handi baten barruan ezkutatu zen. Otso gaiztoak ez zuen ikusi, eta antxume txikia salbatu zen. Ama etxera etorri zenean, bere antxumeak ez zeudela han ikusi zuen, eta negarrez hasi zen. Ai, nire antxumetxoak, nire ume gaixoak, otsoak ume guztiak jandizki. Baina orduan antxume txikia ausarta erloju barrutik atera zen. Ama, ni hemen nago, nien otsoak jan. Eta antxume txikiak zer gertatu zen esan zion amari. Ama, oso haserre jarri zen, eta guraize handi batzu, jostorratza eta haria hartu zituen. Goazen otso gaizto horren bila, esan zuen opeta ilubi jarri. Antxumea eta bere ama otsoaren bila abiatu ziren, baina ezin zuten aurkitu. Orduan, zurrunga hots batzuk entzun zituzten. Ama, zurrunga horiek otsoarenak dira, esan zuen antxumetxoa ausartak. Hala, belarriak erne jarri eta zurrunga hotsaiek zetozen lekurantz joan ziren. Gero eta hurbilago entzuten zituzten. Azkenean, han ikusi zuten otsoa erreka ertzea luze etzanda. Tripa bapo bete ondoren lokuluska egiten ari zen zurrunga hots galantak ateraz. Amak hartu zituen guraize handiak eta rirrau tripa zabaldu zion otsoa. Tripa barrutik antxumeak atera ziren poz-pozik. Ama, ze poza! Esan zuten eta usu handi bana eman zioten amari. Amak errekatik harri handiak ekartzeko esan zien antxumei. Gero, otsoaren tripa barruan sartu zituen harriak, eta ez esnatzeko kontuz josi zion tripa jostorratza eta hariarekin. Orain, ezkuta gaitezen umeak, esan zien 7 antxumei. Otsoa esnatu zenean, ondo ezik sentitu zen. Ai. Tripako mina! Antxume gehiagin jandut. Ur pixka bat edango dut. Eta erreka ertzean ura edatera makurtu zenean, tripa barruan zituen harrien pixuarekin, laust erori zen guretara. Eta hantxe ito zen otso gaiztoa. 7 antxumeek eta hauntzamak dena ikusi zuten beren ezkutalekutik. Gero etxera joan ziren poz-pozik, eta handik aurrera lasai eta bakean bizi izan ziren. Hori alabazan, ez bazan, sardadila kalabazan. Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu.